Kaixo, ze moduz? Gaurko saioa bideragarritasunari eskainiko diogu. Zerbait bideragarria dela esaten denean, zer esan nahi da? Zerbait hori bidean jar daitekeela, ezta? Guk ere horixe jakin nahi dugu. Gure proiektua edo egitasmoa bidean jar daitekeen ala ez. Bidean jartzea merezi duen ala ez. Ikus dezagun zer dioen enpresa hiztegiak. Bideragarritasuna enpresa edo proiektu batek epe luzera errentagarritasuna bermatzeko moduan aurrera ateratzeko duen ahalmena edo posibilitatea litzateke. Oro har, ideia bat izatean, denok uste izaten dugu gure ingurukoek berehala onartuko dutela. Hain garbi izaten ditugu gure ideiaren balioa eta jatortasuna. Baina lagun artean aipatu eta luze gabe, norbaitek esaten digu hori aspaldi asmatu zela edo bosta sola zaiola jendeari gure ideia. Baliteke ingurukoak gure adiskideak izatea eta adiskide izateaz gainera oso baikorrak. Kasu horretan, gure ideiak txundituta utzi dituela eta benetan jatorrizkoa eta interes handikoa dela esango digute. Kasurik baikorrenean, gure ideia garatzen hasiko gara. Idatziz prestatuko dugu. Idazkeari, hiru angeluetatik ikusita, ekaiaren marrazkia erantziko diogu, txostena prestatzeko. Dotore-dotore apainduta, enpresa buru baten gana joko dugu. Apur bat urduri jakina, baina ilusioz beterik. Enpresa buruak ideia eta egitasmoa entzungo dizkigu. Bikain aritu garela esango digu. Eta gure ideia oso interesgarria dela adieraziko digu. Baina beti izaten baita bainaren bat, bideragarritasun azterketa egin beharra dagoela esanez bukatuko du. Enpresa buruak gure aurpegiera ikusita, berehala antzemango du zer nolako burutazioetan gabiltzan, eta hitz apalez azalduko digu, ekaiak bideragarriak diren ala ez jakiteko, badirela hainbat elementu neurgarri kontuan hartu beharrekoak lanean hasi aurretik. Gure aurpegiera gero eta ilunago dagoela ohartzean, agian, denbora librerik eta gogorik baldin badauka, irakaslearen papera eginez, azterketa hori zertan datzan azalduko digu. Orduan, zorioneko senti gaitezke, ezpaita ohikoa enpresaburuak horrelako gauzetarako denbora izatea.